Bueno, ustet teorian zuzenegon, aiko zeate ikusten geldituta zeiten dela musika. Uste zuzenean enberko inakela, eta espero eten onda ikustea. Hau da, ralentizazioi gabeta. Oain, ordenailu hobia dauketenetik. Bat grafika. Grafikatzen zaten arazo zaten zen interneteko konexioa, baina interneteko konexioa arain ere Euskaltelen 350 mega jarritut, eta gaina ere beste gauza bat mejoratu internetena. Beraz, enuke arazoik izan beharroen momentuan behintzat. Eta bueno, Rocket League eroziet, nahiko merke, 11 euro, ez, 10,48 euro kosta zaizkit. Eta, bueno, pentsaet, zeatik ez dut probatzen zuzeneko bat egin, ez aspaldian ez dutela egin zuzeneko egin. Eta, bueno, zuzeneko bat egin goet. Exhibit, ez, oendik ez nahiz azmadatzen. Partea gara jokatu edo arte eta irabazi egin dugu. Gol bat sartu dut. Bueno, nire auto hau da. Palestinako banderakin. Oscar partido eta estandar horia. Berba, zenbat tardatzen hau. Zea, aurkitzen. Vale, aurkitu partida bat. Azita zen. Vale, empate doan partida. Bakit horren nula sartu hor, baina despejatzea nahi nun fuerte paretakin, bestalde hartetzeko. Joe, behai jodio. Nik usatzea eta atzean egotea eta ikustea, joko osoa. Salto inberdun! Ondik botoiakin pixkat, konfunditu iten ez. Lehenengo gola partidako amintzen. Bestela gola sartu eta gol. Kebroidek sartu lehenengo gola. Eta, bueno, beti bezala Twitcheko beste pantailan Twitch irikita daukat, ikuste fluido ikusten dela. Komentarion bat idaztea nahi bazute. Epa, nahi dut, hemen onda ba. Bai. Langajo, langao, pixka koretxeo jodu. Ez. Baina gure porteria zaba bota. Eta, por cierto, zuek baldin magazute jolas hau. Eta nahi bazute ibili batera, Steamea agregatu, The Prodigy naiz. Eta batera ibili daiz, keu. Nago zute ontxe, agregatzen gana zute, batera ibili izan. Batera ibili gaitezke, hitz egiten ahaztu egiten. Bat eta utzi irazten guaz. Eta bai, noski Xboxeko mandoak nahi naiz jolazten. Jolaz hau teklatuarekin jolaztea ez dut nahi, imaginatu ze gauza inkomodoa izan behar du. Hale, despejatu et. Worth it. Akatu inaiz, baina. Eta, gola ez? Bere atean.
Gazarra, turbo gazta. Handik salto egiteko pentsatzen ez da izate dela X, eta X emateo eta ez, ada, salto egiteko. Bai, berriz, bigarren gola, zertu du. Bien, ba, bita hutz. Momentuz, partia guztiak irabazten noaz. Minutu da matxi faltala. Defenditu beharko denuke. Ba, nina atzean gatzen naiz. Bandara berriz. Ai! Nahi nuen hor. Zai egon naiz ikusi, banakien zentratzeko zai, eta behin naiz beste postean. Igual kebroidek sartzen zu, baina ez dakit angulo askoret zaukan, eta nik oso erresan aukan gola. Ez da itxatetik zerbait idatzi ziten. Baina, bueno, ja partida irazita da, 3-0, berroi segundu faltan. Derrape batzuk egiten eguliko nahi zentrokampoan. Ez. Eta berrez nuen nahi indet. Zelai erditik gure aldera, pasa. Bogota. Goiti pasako zaio. Pentsatzen nuen irurei pasatzeko zitzeela goitik eta neu errematatzea nahi nuen. Salto zeatik ez dute... Bueno, 3 logro saltaia batera. Autori. Desblokeatuta. Joe. Rockian ez da. Jarri naute semi-profesional eta profesionalekin. Ba, uste profesional da hori azken finean dala denborakin. Lortzen ez unun gauza bat, Koño, hemen... Epa. Keiga. Ez dago... Bale. Desaktibatuta bazparen nire mikroa. Miztela igual batzuk entzuten aizian. Bale, aztera da. Gainera jolas honek crossplay forma dauka. Hau da, PC-koak eta konsoletakoa batera jolastu dezakete. Eta partidatan lepona aritzen da konsolatako jendea zein da, ze kargatzen desentez gehiago tardatzen dira jolasak. Ai! Hor beheraga nahi nuen harrapatuta porteiraino. Porteiraino nahi nuen gidatzen. Zentratzen mazun bigarren postean egon rematatzeko zai. Diko ez da iten zait, saltoana. Epa! Ondo atera eta hor.
Garaizegi saltatu disparatu, bai, gol. Bien, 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 gauz bat. Buen gol idatziko jo txatetik. Berriz nik hartuko naiz atzean. Turbo pixkat hartu. Fuera. Gure atetik urruti. Metroak irabazten. Rugbyan bezala. Jo, salto itea beti ahazten zeit. Bale, honekin da hau. Epa, horrekin zela, txate boza, aktibatzeko. Uix. Ui! Bestela zegoela zana, airean junta. Ez. Zein diot, baloia behetik jodet. Eta orduan gorak atera da. Ui, Jockstrot horrek atera indulako atetik, bestela behaiek zentratu didate. Horain porteroak kagada jarra indu. Barrura, despejatu erren kanpora barrura despejatu du. Ira, Jockstrot horrek sartu, baina ez bazun ikutzen, beraz bazan horregon, nik errematatzen du. Ui, fritaz daolako bestela. Uste nik ikutuetela azkena eta niretza zangola. Zentro... Jo, jendea ez da egoten bigarren postean zai. Eta zentroa teiteko posibilitatea da honean, bigarren postean egon behar da zai. Pat. Go... Ui... Errematatzeko normalen bakar-bakarreko tentzialako. Beha iritsia lehen ahotik, bestela. Denaukan horre errezi. Kontuz, bez, golazte izan. Bueno. Zait importa. Ba, irutik iru irabaztera. Eta gol! Hogeita hamabi segundutan ezote iruta utzeko batek galduko, ez? Beti salto iteko be ematen diot eta da. Zean, Xboxeko mandoan. Gero eleizketzu salto hain turboa erabilita egan egiteko. Ez! Turboa falta izen zait. Turbo pixkate izan banun gola zan. Nerea. Haze logro pila ina izena irazten. Zero gol, zero asistentzia, zero salvada, zero tiro. Bueno. Guxe molestatu indet. Atxizen behar nunda.
mikroa itzen. Vale, batzuk erten india, beraz, 20 segundu tardatuko du. Partida berri azten. Zer foto hau? Ertetzen dianean lehertu iten da. Du hostrot hori posible da zean egotea, kontsolan. Begira zenbat aiz zain tardatzen, sartzen. Epa. Vale. Aurkitu du. Bale, ni atzean geratzen ez. Aurrako turbo hartuko eta geratu. Gero uste jola zontan zea dagoela. Nivel batera igotatik aurrea klasifikatoria. Hor pixkat aurrera egin joan, baloiakin konparatuz. Atera, gola. Nahi nun fuertea berra ateratzen zuen. Eta ni... zeiten, nola da. Bigea, gu? Ba, ez dakit nuntzeon bestea. Ni itzultzen nahi nintzen. Baina gutako hirugarrena ez dakit nuntzeon. Bat hortzeon, ni amena etorren, nik atakatzea joan behar duen. Gola. Etxeatea ikusten, kamara ez dabetelako, baina neu ere gorputza muitu iten dut, kasu hauetan, salto egiteakoan. Poleko jolasetan egertatzen da, ez? Askotan rematatzeakoan, ozea. Halako gestoat egiten dezula. Eta adibidez autolesterketetan kurbartzeakoan, kurban ora, buruara makurtzen dut. Ez da egito iturak. Ez du ezer afektatzen, Jode! Really, bat deskonetatu da. Gurekoa. Vale, gora atera, Raquel sartu da. Gure taldean. Vale. Bestatik atera, Zaiatu naiz. Gola. Jode, behaiek kagatu dute. Nere kagada izan da. Nere kagada izan da. Guztiz.
Gora, nahi nuen aurrera gora baino gehiago. Joe, azpiti pasaz. Ara bultzatzen duen raker. Ah! Fuera. Ai. Bere gondo idi aita. Joder! Atzera atera eta. Turboik ez euki, horre, enaukan eta. Iratzut. Ah! Lehengo. Ah, galtzea. Koño, Yuri hori... Zezan, bot bat zan? Ai... Zazpirak. Bale, oin ez dago, zeika. Botik. Ai... Ja, Krypton, jo. Ai! Joder. Ai! Ezin izan dut. Joder. Kanpoa. Ze horrez dit ematen salbada? Puntuak? Hori barroa zijoan, Ai.
Fuera. Buena salvada. Es. Cacasarra. Coño. Ah! Kontu zuen. Ez. Gola. Joder. Ai. Gola. Kontsoletakoak ezin dute, txatean idatzi aldituzte gauza hoie bakarrik, Diana mandoakin zetein batzuk. Aldiz ordenagailuan, nik txata iriki lezkete edo zer gauza idatzi. Gola. Beha ikatea dut. Hor Kryptone fuerte egiman dio. Bestela zentroan eretza zen. Rematatzeko neko zentro erresa zen, baina. Jode. Atzean geratzen hasi horko nahi, inorrez da geratzen atzean. Ni geratuko nahi zatzean eta listo. Ze paliza idean jasotzen hori bai. Jode. Ai, kosta egiten zait kalkulatzea, Epa. Gol. Bale, baki zeiten nun geski. Saltoakin. Gauzat egiten nun eta ez. Karo, bi tik-tik eman berdalago gai. Bale. Jode. Barrura zegoan da.
Ezin da idatzi. Norbait falta da. Ascendentien taldean King eta Raquel, bal. Leheno ondonena jolaztu duten aurreko partida. Hoi edia. Osea, bi tik-tik egin da. Hor neuk eski egin dut, porque zentratu bezala egin dut. Bien, bien, bien. Fezeko txapelakin. Hostia. Ui. Hori gola zan eta izuarra zan, Zetorria gogo goitik. Zein ez? Nola da? Airean... Hola egin ez? Turboa erabiliz etorria, eta... Ia, gol sartu du, Ai... Gol. Oz? Postea. Zentratzen badu, a ber... Zain egon nahi eta... Ara, atera... Betzat... Aix! Ez da asko falta izan horre matatzeko. Turba gartuko ditu. Ai! Raquel honek ordua sartuta dauzka hemen, Airean turboak injuten asmatu egiten du. Epa. Nere kagada hor.
Raquel bera izatik erasotzen ari gehan. Ez da hila sentitu ointzea dala, Messi dala ere, jola zontagoa. Ora. Coño. Oain behira. Ez dut zartu. Lapurtza ditetatu baino ez. Bale, Raquel zeagin dabil, emateu. Teklatuak egin. Zegoela idazteko. Laindik jak. Really? Hori zinezkoa da, txakeltzeko. Ze defentsa galtzen guaz eta ze defenditu erdeu. Atuntuna da, ho? Eta galtzen jun eta defentsa, ze defentsa eta ze hostia. Raquel. Eta pasea, Pentsatzen ditzen ze hostia gertatua. Danoko lan bila. Porken gol de oro izeten da. Gola sartzen duenak irabazi du partida. Partida super epikoa egoa, Azkenengo segunduan sartu du gola. Oh, kakazarra. Zein du horrek? Faiatuet. Galdu du. Nola asistentzia 0? Gura empateko golea 3-3koan ere asistentzia izan da. Osea, pasea utzi diot eta bestea errematatzea besteik ez du, PSI Net hori da, PlayStation Net izarezke. Bai, pentsatzet hori izango ala. Behiratuket gero. Hoi dana PlayStationeko izango ja. Bam.
Vale. Bai, gure taldean bat falta da. Porkulo mate Raquel beste aldean egotea. Zeneiko ona da. Toma. Beira, airean etortzen da zeak. Nola da? Turba. Ai. Mad Life. League of Legendseko jokalari mitikoa, bueno, hendik jogalazten du. Korean, ez? Bai, uste Korean. Suporta. Tira kableak hasi da partidan. Gure taldean ustea pare bat jundiala. Gol bat sartu eta ja aldeiten dian jende hori. Ni flipa egiten dut. Jendeak ez jakitea galtza zer dan, Zer da? Bale, errepiko penaz. Ze gola! Bai jauna! Eskuinetik... Tak! Mad Life haserretuta dabil. Hale, mutzen ez atera dukuset. Artxiper gaurra botatzen... Ai! Urrutira botatzen mazun fuerte aurrera, nine hon. Aurrean hartzeko bale dirik. Mira, Chupe. Bien, Felch. Raquel lo siente. Chuperrek utzi gaitu. What the fuck? Zertik hartzen du ASFDHA? Venga, Me cago en la puta. Geski errematatu, Hemen egon zai. Alde honetan despejatzen bat zuten zait. Alde honetan despejatzen bat zuten. Hor irura zauden batea. Eta poliki despejatuko zuten bat. Etzakoten abia uraiketa. Eta zeiteko. Ai. Vale. Hori da, gutxenez baloia mene ondaiela. Aix! Hora.
Coño. Ahora burbuja botatzeko. Mad Life. Bai. Ai! Pena pixka fuerteago ez du bota. Kamarak batzutan konfunditzen zaitu, Ostia. Batzutan ez dakit noa naun behira, pelota nun daun, ni nun naun. Jode. Bien. Gui hori ondo da defenditzen, oso ondo. Kakazarra. Bueno, gutxenez denbora. Pasatzen da. Ale, berriz gora. Ondo, Fel. Feli shotzeiten diot, baina ez dakit. Fel X0 bat da, baina uni Feli shotzen diot. Ale, gora. Bueno, irubi. 8 segundu dauzkate. Ez baute aziratik gol bat sartzen. Bale, nahi tokatzen zait defenditzea. Bale, galdute. Ez, azkeneko segundu hori ze luzea da. Portal potato, portaleta. Claro. Vale, kargatzen da. Vale. Alako zerbait izango da, PC net hori izango da PlayStationa. Hone, irriega horrek ez dut ulertzen zezan nahi du. Ole! Hortxe jarretela! Koño, soinu zehauk gana, ez? Auto horrek? Hala, petarderoa. Ah. Kontuz. Haze kagada indezena. Zentroa. Uix. Taldekia errematatu. Perfecto. Despejatuta, nere partetik. Uix. Hai, hor bat emate. Pasatu inaiz abiauraz.
Ez jo ingo du. Gol, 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 gol! Ah! Horre da soinua, kotxe horre. De 666 komedian horre. Ea gugu, ondo despejatu. Me he jugado la puta, ahora no la fallan. Ez. Kagazarra gola. Goian zegonak ikutu indu baloia eta horregatik. Era, kinek, geski indu, porque atera indu. Eta nahi posizio saldatu dit. Baloia, bestela. Ella da rematea oso ondo indula besteak. Ez! Ai, hor. Koño, ni urdina naizela, ez da izatik beti betatzen naranja naizela, aurreko partidatik goituta. Bera... Galtzen goaz ez bai. Venga, gol bat gutxenez. Nea, zentratu. Ez. Joder. Ay, ama. Ya está. Gol. Horre, ez da nola ez duen despejatu zeak. Gui horrek. Hostia, hori faiatzea. Jendea partida batik galdatut, zain, galduta ertetzen. Ai, botella eman gabe naukan. Bale, hiru horiek
ekipoan oda bizela ematen du. Zer, jartzekotan irura batera, eta ni bakarrik bezala jarriko nintuen bi eta bi. Joder. Bale, non da? Ai, moto izdiskuen, ez hor. Beste hau zateitea nahi nuen. Ole! Oh! Asese hain diote dela. Asese drible hain dioten. Biri baloia pasai eta albo batetik. Tik! Eta gero bakar jarren ez. Vale. Zentroa. Drible ustet hola idazte da. Ustet. A ver. Mira, Rikimaru. Ah. Aish. Hostia. Es. Mea irazi lezkeuta. Atzera jongo nahi zuen pixkat, inorrez da botatzea. Ai, atzera nahi nuen, eta albo batea bertzen zen. Vale, ez. De komedian horre. Ai! Sartu! Eguneko unean nahetek fiturgoa. Ja! Ez zentratzea nahi nun hor. Baina, oestremina nahi gelditu zait? Baina ez berez ondo egon beharko luke. Kuadroz perdioz ez da saltzen da zer. Nire geldituko zitzaidan.
Really? Bere atean sartu du. Ez zuen ezerrein ber. Arelion horrek. Ai. Beste gol bat sartzea tokatuko zen. Kontuz oendik gaina. Joder. Hace... Ya está. Azkenengo segunda lepo tardatzeu, ez? Nahi eta da jarreta hori, jo? Ez dakit. Será Mad Max pelikulako zona edo? Atzea... Ba, leheno esan deten bezala. Ole, Arelion. Haiek, beste hirura haiek zeurueni taldean dabiltza. Ez. Turbo hartu something. Ahora. Bale, ikustet estadioak ezberdina diala egituraz. Honek adibidez aldapauka. Eta baloia beti erdira jongoa. No, erdira juteko joera eukiko. Joder! Gola sartu gitu, baina bi atetan sartzitu Aurelion honek. Baina bera sartu. Egia da barroa zikula. Baina... Epa. Botoiz konfunditu nez. Uste boteiak aldatu ingo ditutela botoen disposizioa, mandoan. Ez da izatik, pentsatzen dut, turboa askotan. Aizen berdula. Da B da. Ostia. Haze kaga den deten. Ah, turbo puta. Zingo dut, hor. Beha igoetu zaukaten rematatzeko eta. Fuera. Kontuz... Areroi jotzeare teknika hon bada. Zertara lortzen desuna da. Oain nahi kendu dit, bera. Porque ni naugan ondona hor errematatzeko.
Eta gola izango da hortxe. Bez? Atera aurrea. Ai! Zentroa? Eta eharra! Zentroa ondo jarri, porteira, botezka hor, eta... Jak. Vale, bita bi. Ahaztu zait. Aktualizazioa Twitch horri alde. Coño. Joder. Me cago en... Sotz. Vale, baina aktualizatu eta behar. Ez que nerean blokeatuta zeman pantaian. Pentsatze zei izango zara. Horria bera kongelatu ala. Bai, ondo ikusten da. Ja, pixa preocuputan naiz. Bai, OBS-ak ezatizu seinalea ondo aidala iristen. Baina beti daukazu zerbait hori, ez? Despejatu... Salvada épica. ¡Oh, ese gola! Salvada épica eta gola, kristona segidan. Hemen nahi tajuna ez barrualdea, porque ikusten nun bere gainetik pasako zala eta berre rematatzen nun. Fuera. Vale. Rikimaru. Ona. Ai. Kontuz da? ¡Oh! ¡Se pasea! Buena salva. Diskuratzen da. Ale, gora. Gure porteira ez dihoa baloio. Kontuz. No me jodas. No me jodas. Joa. Aurelio Negor. Vale, gol de honor. Gol de honor. Gol de honor. Gol de oro. Gol de honor.
Ezeak egiten nahi nintzen. Porterian bat baldin mazion. Despistatzeko. Biaitago norbait baldin mazion. Vale, baina aldera. Me cago en la... Bueno, gutxa, baloia. Ez. Horik zongo lazan da nerea berez azkena. Portoitik atera, portoi barruan gauza gutxi ditetuta. Turbo pixka, derde. Hemen, hau. No me jodas! Zein, nola cojones atera de baloia barrutik? Kriston zentroa inde eta autozentroa inde? Ah, cagazarra. Joder, picoa de cojones, dijo. Ez. Ia gainera autogola sartuet. Nahi gabe. Venga, mea. Ah. Amotiak, defenditu. Kriston tentzioa, partida honetan. Gainetik pasako zako. Mea, zentroa data. Joder. Kontuz. Geure atean sartzezula ikusiet. Ai! Ez bazen iristen tipoa, gola zan. Justu ati motorrakin ikutu jo, eta gol. Earra gola. Gol bat, asistentzia bat, eta salbada. Bueno, itxoin. Bueno. Vale, menu principalea jute naiz. Eta... Ez inorrez da bil. Jode, Twitch gelditu iten zait. Ez da izatik. Baina, bentsat emititzen nahi da ondo, hori bai. Honi bentsat etzen porda. OBS-a ikusteten den bezala, goza ondo ala. Eta bueno, zuzeneko hemen utziko dut gaurkoz. Baina faldu inberdez, 8:00 realan partidua dagota. Eta, bueno, espero zun guztoko izan dela. Ai, behiratuko eta azkeno gauza. Hau, auto bat gehiago daukat. Vale. Gurpila. Hau gustatzen zait.
Plasma jarko. Chispa. Ai. Hemen, video games. Portaleko patata. Strike Vector. Ese jolaz da. Unreal Tournament. Patata mamet, portalekoa. Bueno, hau izan da guztia. Espero zuen gustuko izatea. Eta beste partida batzuk jokatuko ditut zuzenekoetan. Zerroko eldiko labiltzeko eta berburungo dako zeuekin ebilila izketen. Bueno, besterik gabe, ale, aio.